Xavier Zukia gizon saltzero ietakoa da. Txiskolan txiste kontatzen ikusi genuen. Eta bertso kantatzen eta aurkezten ere aritua da. Ba, altzen egiten umeen ikuskizunetan ere ibilia dela? Begira, begira! Horrazionekin! Inaxito ez ez ba! Horrazia galdu dala, itxusin abuelo! Bando, bando! Herrian urik ez dago! Bando! Herrian urik ez dago! Lamiari Horrazia lapurtu zioten. Baute? Bazakin egun horri izan den. Eta norri izan da ba? Inaxito! Inaxito? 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 Ba orduan nik ekaitza bota. Eta kito ez duk berriz itzuliko. Olatu zuriek brauz lurrarekin talka. Lainoak gora. Yeah!